bukatzeko, ingo dugu laugarren praktika bat, azken nahian ikustu dut nahikoa oinarrizko pneumatikako ikastaro honetarako. Eta, hasiko gara, lehenengo hirugarren praktikatik jarraituko dugu, gordeko dugu laugarren praktika bezala. Laugarren praktika. Eta, egingo dugu aldaketa batzuk, azkenean guzti hau kenduko dugu, ezabatu, hau ere, eta egingo duguna da, normalean, azkenean balbula honek, bosbi balbula honek, manejatuko du zilindro hau, hau erabiltzen dugu, presione, airearen abiadura erregulatzeko, eta egintea, normalean lehenago, orain arte egin dugu, pneumatikarekin, normalean egiten dena da, elektroneumatika erabiltzen da, edo, agintea egiten da elektrikoa. Hau, relé bezala jarriko dugu. Eta azkenean zer daukagu, honek dira, releak izango litzateke, erabili genituen, elektronikan, elektrizitatean, eta erabili ditugu, releak, azkenean, ideia berdina da, hau izango litzateke rele baten bobina bezala, relea hau aktibatzen dugunean, hau aktibatuko da. Orduan, hau izango litzateke potentzi zirkuitoa, pneumatikoa, eta kontrola egingo litzateke elektrizitatearekin, elektronikarekin, edo elektrikoa izango litzateke. Horretarako, normalean agintea 24 voltiora egingo dugu zirkuito elektrikoa. Adibidez, simplea egiteko, ez dugu asko nahaztuko, pulsadore batekin, eta relearekin. Parkata, hemen relea falta zait, rele batekin. Eta relea adibidez, esan behar diogu, esango dela, hemen jartzen dugu marka bat, relea honen marka adibidez, K bat. Eta honi esaten diogu, hau dela K bat. Horban zen nahi du, nik pulsadore hau sakatzen dudanean, zertatuko da, K bat aktibatuko da, orduan aktibatzen da hau. Kontrola lehen bezala, bada berdina, baina kontrola egiten dugu elektrikoa, kontrol elektrikoa. Eta hau adibidez, nik esan alduz, dela hemengo A bat, ibiltarte amaiera. Aldaketa bagarra zen lehen ibiltarte amaiera zen pneumatikoa, eta orain izango da rele bat. Hobeto ikusteko, hobeto ingo dugu argiago ikusteko zirkuitoa, hemen kontakto bat sartzen dugu, lehengo dut buelta eman, honetatzen dut 24 voltiora, eta kontaktu hau, izango da rodillo. Azkenean, daude pingotakoak, rodillo hau izango txateke, ibiltarte amaierak nik ematen diot zilindroak joko du hau, A bat ibiltarte amaiera hau, izango dela hau, rodilloa, fizikoki zilindroa jotzen du rodilloa. Eta beste bat kontakto ritz hau izango litzateke, iman batekin,
Azkenean metal honek aktibatzen du elektroiman bat, bai, azkenean, bueno, ez dago kontakto fizikorik. Bueno, barren da. Hau azkenean esango du, hau dela A bat, eta hau K2 adibidez. Honela uste dut argiago ikusten dela. Eta hau izango da K2. Bai, orduan, martxan jartzen dudanean, dos incompatibles. Está igual, está dando curra. Está dando aukeratu. Incompatibles. Amigo. Hau jarri dut relé normal bat. Eta ez da relé normala. Bai, txarto jarri dut. Hau. Relé bat, bueno, elektrobalbula bat. Da esate, bueno, azkenean tira elektrobalbulak, ez tira relé normala. Eta orain bai esan alde, bueno, dela K bat. Edo, bueno, K bat normalan erabiltzen da. Nelengo jarriko dute V bat, nelengo elektrobalbula, V bi. Hemen ere, entzinak azkenen barren dio, baina eta orain bai, uste dut. Bai, pulsadore honi ematen dio danean, bai, heltzen da ona, aktibatzen da, baina ez dudan askatu, bai, biak daude aktibatuta, horran geratzen da egoera berean, askatzen dudanean itzuliko da. Egin dezakedana ere, pixkat komplikatzeko, daia azkena, hemen jarri aldut beste marka bat, A0 adibidez. Beste ibiltartean gaiera bat, hasierako posizioan, 0 posizioan, eta orduan egin dezaket hemen beste kontakto bat, kontaktua hemen normalean zabalik dagoen kontaktua, hemen kentzen du kable hau, jartzen dut kontaktu hau izango da ere ibiltarte amaiera bat, eta hau izango da A0 ibiltarte amaiera. Orduan, zer gertatuko da? Azkenean ematen diot pulsadore honi, baina bakarrik aktibatuko da hasierako posizioan dagoenean. Bai? Ikusten duzu, ematen diot, baina itzultzen da. Bai, etengabe badaukat eman da, etengabe gongo da martxan. Bai, da, bueno, uste dut nahikoa dela
ikastarontarako, hemen astu zait jartzea. Laugarren praktika. Sartu bikoitzeko zilindroa, aktibazio elektropneumatikoaren. Hau da, abiso batzuk ematen ditu, bai, kanpoan dagoelako eta bar, azkenean, hau da emaitza, lortuko duzuen emaitza.